eskolan lagaitut, beraz etxera. Hau da etxin dukegun, poker maila, eta atzegon ginen hemen jolasten, ordu bat erritxek arte edo, eta nik ez nuken diruri jolasteko, orduen emosten amak $20, eta irabaz nintzu zen $40, beraz hori indok diru geixa. Eta, egon ginen hemen, zerbeza daten da horan, ordu bizek arte edo, eta gero, alto birezen naiz goiz umiek erutera, eskolara, beraz hori nau super kantzate. Beraz aurte ingotena da sofan etzun, bideoak egitau, igual atzaldien, junkorrik gaitxera, igual. Beraz gaur ez pentsago da nik oso bideo interesgarria. Amaitu jate bidie, beraz vuelta. Gaur pentsaten nuke eikie 40 minutu korrika. Garrik indotez 28, ze hasigate berauniko minu barriro be. Beraz nahi zagote gelditzu. Pasan unien neman 20 minutu, gaur 28. Beraz gero eta goetu noie. Ia hurrengo egunien, zapatuen edo, ia lortzuten 40 minutu geki. Gogorra dago, Nahi eta ezin. Baina, bueno, etuin etxera juteko paseotxu bat eman bidot. Zen hau nahiko urrun. Baina, bueno, pase politxe da, hemen dike basotik, beraz edarto. Ia ze jartzaten oina afaltzeko, ze Andri etxien dago galtetu dute dia zer nahi afaldu da afarezien bikot. Ez gozen. Neban ez ozen diferentia, baina txonetan beti jaten dugu bardine, beraz gaur bai, oiazkue barbakoan. Zebe, oiazkue. Wow! Bizizia okegu zutia, entornaz barrakoarra, de repente guen dana. Pioa zuaz, da ez dakit zagatxik pasatzen hori, jarri dana superbajo, eta ez du nahi neban, da ino. Ez dakit hau pasatzen. Baina, bueno, aita da zubiltzailea orduen berak amatau dau, eta oiazkue ondino jarrike, beraz.